Bueno, universitatean egonda hori izango litzateke hainbat tesirako lana eta urte osoko master baterako lana ere. Ez da, nik uste dut orain paratzea eta esatea bazen begiratzen, ba, incluso iragana denboraz zatituta, ez? Hemendikona. Zer ekarri du borroka armatuak? Eta ekarri duena izan da positibo, negatibo, eta gero, borroka armatua ez da gertatu bere utzean, hau da, tarte horretan izan dira beste 11 gauza, orduan kontestu, momentu bakoitzeko kontestua, eta hori lan nik uste dut interesantea dela eta egin beharrekoa, ez da? Baina, ni holan, galdetu idatenean horretaz beti esan dut, niretzat hori nire lehentasunen artean, epe motzean edo epe ertainean ere ez da sartzen iraganaren nalako gogo eta fina, ez da? Non, borroka armatuarena, era guztietako borroken artean, zera ez, aztertuko den, eta gobernuek izandako jarrerekin ere, eta bar, hori, nik uste dut denbora eskatzen duela, eta ezagutza ere. Argi dagoena da, ni ustez, behintzat, azkeneko urteotan ja argi eta garbi borroka armatua soberaz dagoela. Noiz hasita, ez da esatea, egun honetan altzatu nintzen eta pentsatu nuen, ez? Baina gauza hau da klima aldaketaren bezala, ez? Klima aldaketaren kontua, hau da, hau dira transizioak, orduan gauzak ez dira momentu zehatz batean gertatzen dira, eta azkeneko negoziazio prozesu hori ikusita, Loiolan eman zena, T-lauko atentatua, eta hori, eta dizu, bueno, nik uste begibistan zegoela, eta horretarako ez da analista politikoa izan behar, edo katedraduna etxe santu honetan, konturatzeko negoziazio prozesuek ezin zutela bere horretan segitu. Hainbat esperientzia izan ziren, Argel, lehen, gero, hau, tabestia, zizuia, aldatu behar da formatu, aldatu behar da. O sea, nik uste du politikan dagoen txarrena da, nolabait tematea, gauza, zerbait jainkotu eta horretatik atara ez. Arazoak prozesu modira ulertu behar dira. Nik uste dut askotan Ezker Abertzaleak eman duen imagina dela, hemen negoziatu egingo da, eta negoziatu ostean, bom, kriston jauzi eta eszenatoki berri batean. Ez? Eta, diosu, ez, oain, aposto ez, hemen gauza dira prozesuak. Prozesu horrek izan dezaken momentu horretan, alako jauzi importanteagoa, beste batzuk motelagoak, hau da, malda diferenteko prozesu bat, baina da, etengabeko prozesu bat, eta denbora behar duena gauzak gauzatuz joateko. Eta nintzat oso importantea izan da, hainbatengan txipori aldatu izana. Gauzak ez dira kolpe batean gertatzen, momentu horretan kolpe handi, kolpe edo, zerra handia daukazulako, zu oso indartzu eta bestea horre belauniko daukazulako, ez. Biak indartzu izan da ere, bakoitza bere modura, alde biak, hemen da, prozesu bat, eta orduan, etengabe ikusi behar da, zelan sortzen diren, eta gauzatu, eta mantendu, eta indartu, prozesuaren aldeko baldintzak.